Kaixo, ongi etorria. Lau aldekoen artean, propietate gehienak eta ezagunenak paralelogramoak dituzte. Eta hemen azalduko dizuet batetik angeluei buruzko propietateak eta diagonalei buruzkoa. Orduan, jakin behar duzute, paralelogramo bat dela bere aurkako aldeak paraleloak ditulako. Adibidez, hau honekin paraleloa da eta honekin ere paraleloa da. Orduan, paralelogramoetan lau angeluak batutzen baditugu, 360 grado izango ditu. Bestetik, jakin behar dezute, aurkako angeluak, adibidez, E angelua eta U berdinak direla, A eta I berdinak direla. Eta albokoak, adibidez, E ikin batuta 180 grado dituztela. Horrek esan nahi du, betegarriak direla. Hau, honekin betegarria da, A ukin ere betegarria da, bilen artean 180 grado dituzte, E eta A ere bai batuta 180, eta I eta U elkartuta ere bai. Hori, angeluei buruz. Diagonalei buruz ze gertatzen da? Bi diagonal izaten dituzte, hemen adibidez marraztuta dago gorriz, eta nun ebakitzen dira bi diagonal horiek? Erdian M adibidez deitu daiteke. Eta izaten da erdiko puntua. Horrek zer esan nahi duen? Etik M-era eta Utik M-era dutela luzera berdina. Atik M-era eta Itik M-era ere bai. Beraz, ebakitzen den puntu hori da erdiko puntua. Eta batzutan galdetzen dizkigute elementuak. Eta bi motatakoa, edo diagonala galdetzen digute, edo aldea galdetzen digute. Diagonala galdetzen digutenean, adibidez diagonal hau, edo diagonal hau, baldin bada erronboa, zer egin behar dugu? Kasu honetan eman behar digute aldea. Adibidez, ariketa hontan, aldea 10. 10 eman digute, beraz, hau da triangelua. Zer eman digute? Diagonal txikia, 12 zentimetro. Horan, diagonala 12 baldin bada, katetoa zen bada erdia, gogoratu, beti da erdia, diagonalaren erdia. Orduan, dugu hipotenusa 10 aldea dela berbi. Berdin, kateto bat berbi, gehi bestea erdia. 12 baldin bada, erdia 6. 6 berbi. Orduan, berreketak egin, 6 bider 6 hogeita 16, 10 bider 10 eun, gero, kenketa egiten da, 74, eta gero, zenbaki bat bider bere burua, 74, 8. Orduan, B, 8 baldin bada, gogoratu, zen bada diagonal handia, bikoitza, ze 8 da hemendik onera, beraz, guztia da, 16. Aldearekin, desberdin da, aldea, kasu honetan, eman behar digute diagonal handia eta txikia, biak. Eta orduan katetoak zeintzu dira? 18-ren erdia, 9, eta handiaren erdia, 24-ren erdia, 12. Horregatik da, 9 berbi, erdia berbi, 12 berbi. Orduan, baldin bakigu katetoa eta bestea, egiten dugu berbi eta berbi, 81 batuketa, 225, eta gero erroketa, 15 bider 15, 225. Ikusten dezuen bezala, aldea kalkulatzea erresagoa da diagonala kalkulatzea baina. Eta honekin bukatuko genuke paralelogramoen propietateak eta elementuak kalkulatzea. Beste bat arte, agur!